Deialdi honen bidez, preso politikoei aplikatzen zaizkien salbuespen neurriak enditzatela eskatu nahi dugu berriro ere. Presoen eta familien giza eskubideen urratze etengabea ekartzen dutelako, eta gainera milaka pertsonari sufrimendua eragiten dietelako. Horregatik, arestian aipututako sindikatuek bat egiten dugu helduden maiatzaren 18an eginen den herritarren mobilizazioarekin, eta gure afiliatuak animatzen ditugu gutxienez Euskal Herriko 200 herritan eginen diren protestetara biltzera. Bestetik, aditzera ematen dugu lanean jarraituko dugula salbuespen neurri horiek desagertu daitezen. Pausuak eman behar direlako bakea eta konponbidea lortzeko. Horrela eskatzen digu gainera Euskal gizartearen gehiengoak.